Eskerrik asko etortzeagatik, badakigu kazetaritzaren erorik onena ez dugula bizi eta horregatik esker berezi bat periferiara etortzeagatik. Hemen gaude Gotzorrek esan duen bezala, pixkat etenaldi mugagabe honen arrazoiak edo pixkat aletzeko, gero pare bat hitz egingo ditugu birari buruz, eta gero, galderak nahi baituzue bota, hoxe, erantzuko ditugu. Abenduaren 12an izan zela, komunikatu baten bitez, Berritxarraken jarduera edo ibilbidean eten bat egingo genuela iragarri genuenetik, ikusi arte tour bira egin ondoren. Eta, ordutik ona gertatu dena, 2 hilabeteetan gertatu dena, ezaguna izanagatik, zaila da esplikatzen, barrutik nola bizi izan dugun, ez dakit, azteko, jaso dugun maitasun edo, maitasun tsunami uholde hori nola asimilatu, edo nola azaldu, ez dakit, sarrerak lortzeko sortu den zalaparta hori, ez dakit, egun horretan gogoan dute trending topic izan ginela, Jose Maria Aznar eta Kampeonesekin batera, ez da egunero gertatzen den zerbait, web horria kolapsatu egin zen, ez sarreren salmentekin, baizik eta komunikatu erakurtzeko ere bai, hor digitalidadean daukagu ostatatuta web horria eta Galiziako enpresa bat, eta Gotzorrak aipatu zigun, galdeagoak deitu zuela, jabeak eta ¿qué hicisteis? ¿Qué pasó? Azento ez daiteterako, baina esan ez eta erantzuna zen, besterik gabe talde que lo ha dejado un grupo, ¿no? ¿Pero qué grupo? Un grupo de aquí de euskera, no sé qué. ¿Cómo un grupo en euskera? ¿Y cómo se ha colapsado para leer el comunicado, no? Horrek ematen dizu pixkat neurria, eta hori, ordutik guk ez dugu elkarrizketarik eman apenas, eta, barrutik egia da emozionalki hau denak kudeatzea ez dela erresa izan, alde batetik, ez dakit, sentimendu kontrajarriak izan ditugulako, batetik poza eta eskerrona, noski, jasotako erantzun horrengatik, baina bestetik, azkenean despedida bat da, eta gero, ez dakit, sortu den zalaparta hori, ez dakit, histeria moduko horrek ere bai, sortu igualako, ez dakit, ardura bat, eta baina, beti bezala, holtzatik erantzuten saiatuko gara, eta horreterako haitu gara ensaioetan jotazu, eta aurten bihar hasiko dugun gira hori prestatzen, 2 hilabeteotan, ez dakit, merezi duen olako kronikatxo bat egitea ze gertatu den, besterik gabe, badakizue, hasiera batean Navarrarena edo biraren azkeneko kontzertuak iragarri genituela, sarrerekin gertatutako hori dena, gero tantaka joan gara kontzertuak lotu bala, plazaratzen eta bar, eta hor ere sekulako erantzuna egon da, Euskal Herritik kanpo ere bai, Valentzian, Zaragozan eta Santiagon eta bar, sarrerak agortu egin dira ere bai, eta gero peude kontzertu sorta izan da, iragarri dugun azkenekoa, eta hor ere, hor molde zarrean egin genuen, interneten sarrera jarri gabe, eta, hilarrak sortu ziren, eta ordu betean, agortu egin ziren, hone guztiak zurrel eta lur utzi gaitu, eta berriz ere, gure zaleekin, zorretan gaudela esan behar dugu, eta aitortu behar dugu, Askotan, bizi gara presaka, eta pasa gara, esaten den bezala, musika, norberak musika bilatzetik, kasi musikak bilatzen gaitugu, zaila da gaur egun isiltasun gune bat ola bilatzea, eta horrek batzutan garamatza gauza simple eta simpleenak aztera, eta artean hoxe, hartzailerik gabe ez dagoela musikarik, Hau da, kantuak beste behar ditugula entzuleak, eta Berritxarrakek badauzka entzuleak, eta hortxe daude gainera, etengabe guri gogorarazteko hor daudela zai, Besterik gabe, erabakiaren lau zergatiaren
arrazoiak edo emango ditut, naiz eta uste komunikatuan nahiko argi agertzen zela, baina, bueno, esan bezala ordutik ez dugu elkarrizketarik eman, eta igual, bueno, merezi deuzue, edo merezi du jendeak ere bai, igual pizkatori aldetzea, ez? Bueno, pizkat egarria edo, igual ohartuko zinete lehendabiziko pertsonan emandako komunikatu bat dela, horrek esan nahi du, bai, erabakia Neronek hartua izan dela, taldekidekin hitz egin ondoren, eta alde horretatik, bueno, lehenengo gauza eskertu behar dute ez dakit, David eta Galderren ulerberatasun hori, ez? Bere zaila eta gogorra den erabaki bat, igual zailagoa delako, zer horrek hartu ez duzunean, ez? Eta emana zaizunean, ez? Baina, bueno, azken batean, talde honen ibilbidea holakoa izan da, ez gara 3-0-tik hasitako talde bat, ez da Berritxarrak 3 hasitako talde bat, eta, bueno, sorreran Aitor Goikoetxea, Aitor Oreja eta Mikel López Rubio gogora ekarri nahi ditut, noski. Eta, bueno, ez dakit, azken batean niri tokatu izan zait, ez? 25 urtean horregotea taldearen proiektu honen atzean, ez? Eta, bueno, horrek azkenean sekulako lana egin dugu danon artean eta frutuak hortxe daude, ez? Baina horrek ere ekarri du olako, bueno, neke bat, igadura bat edo ez dakit. Ibilbidean zehar beti alako zen bati jarraitu izan diogu eta zen horrek agintzen zidan orain, bueno, esaten zidan momentu egokia izan zitekeela aro bat itxi eta bueno, beste arro berri batzuk, ez, irekitzeko. Esateko iritsi naiz puntu batera, non pozak eta igadurak bat egiten duten, ez? Eta puntu horretan nago, pertsonalki, ez? Hori azaltzen etorri naiz. Uste dut begibistakoa dela talde honek, bueno, exigitze dizun dedikazioa, denbora, esan daiteke sobreesposizio hori ere bai, ardura, autoexigentzia maila, horrek denak, bueno, pisua dauka, eta horregoteko uste dut ezinbestekoa dela 100% egotea. Eta gaur egun, jotzeaz ez naiz aspertu, eta ez naiz nekatu, eta esan dezaket jotzea dela bizitza horretan gehien gustatzen zaidan gauza. Esan dezaket gainean Berritxarrek egin jotzea dela gehien gustatzen zaidan gauza, baina egia da, ez dudaran nire burua, behar besteko indarrez ikusten talde honen urrengo urrats artistikoa edo pentsatu, idatzi, garatu eta gauzatzeko, ez? Uste dut gure ibilbidea jarraitu denak badakiela talde honek ez duela diskorik egin besterik gabe egiteagatik edo ez dakit, edo kontzertuan lotu ahal izateko, ez? Biziale iraun, dikotomia horretan uste dut talde honek oso argi izan duela zer aukeratu, ez? Ez gara irauteko aritu, ez? Bizi izan ditugu gauzak eta musikalki gauza asko egin ditugu, baina, bueno, horrek esan bezala eskatzen dizu, ez? Holako dedikazio bat eta 25 urtetan apenas egin ditugun tarteak edo utxarteak, ez? Eta utxarte horiek gainera izan dira normalean laburrak eta izan dira gainera edo kantu berriak sortzeko edo urrengo proiektua pentsatzen hasteko eta barriz. Orduan, zegan daiteke kasi etenik ez dela egon, ez? Eta, bueno, horrek eduki du presio bat. Bestalde uste dute aipatu behar dugulare bai, aipatzekoa delare bai, ez dakit, lan extramusikala, ez? Jendeak ikusten du holtzako ordu hori, ordu terdi hori, dena oso politia den ordu terdi hori, denoi gustatzen zaiguna, baina horregatzean dagoen lana, ez? Orduan, 25 urte horietatik erdia baino gehiago ogibide bilakatu den horretara emana bizi izan gara, 2005-etik, nire kasuan, lana utzi eta jaio musika hil izeneko disko bat idazteko delibero hartu genuenetik. Eta, bueno, ordutik, zaiteke ez, gure ardurapean inditzugula gauza guztiak, ez bakarrik kantuak egin eta jo, baizik eta, bueno, birak prestatu, birak lotu, fabrikazioa, ez dakit zer, diskoa publikatu, sare sozialak elikatu, ez dakit, hor dago diseinua dela, ez dakit zer, bueno, hor dago
bueno, talde batek eskatzen izkizun talde lan pilo bat, ez? Eta bueno, horrek ere izan duela eragina, ez? Baina, bueno, nekea eta igadauraz aparte, erabaki honen atzean dago beste arrazoi nagusi bat, eta asko indarra handiagoa daukana, eta da bulkada artistiko bat, ez? Eta da sortzen jarraitzeko, bueno, edo bestela sortzen jarraitzeko alegin bat, ez? Eta, lehen esan dut zen hori, ez? Bidean zehar jarraitu izan dudan zen hori, eta zen horrek oraintxe jarri nago halako ataka edo paradoja baten aurrean, eta da sortzaile bezala hazteko edo aurrera egiteko bere bizitzaren ardatza izan den taldea alde batera utzi behar dudala, ez da horako zerbait sentitzen dut. Gogorra izanagatik, hoxe da, ez dakit, barruak eskatzen didana, ez? Eta oso argi neukan ere bai, ez nuela egin nahi aurreko albo proiektuetan egin bezala, berriren utxarte labur horiek aprobetxatu eta nola ala lau boskantuko disko txiki bat egin eta 2 hilabeteetan 6 kontzertu eman eta dena bildu, ez? Baizik eta, bueno, uste dut iritsi dela nire bizitzan artistikoki momentu bat, non nahi diodan, bueno, behar edo merezi duen denbora hori eskaini, ez? Bueno, etorriko denari, ez? Oraindik nebulosa bat da, baina, bueno, barruko horrek hori eskatzen dit, ez? Eta beti pentsatu izan dut, kanturik honenak etortzeko daudela, ez? Eta, bueno, grin horri hortatik tiraka, hoxe da hartutako erabakia. Eta argi neukan bezala hori, argi neukan ere bai, eta taldekidekin, ez dakit, partekatu izan dut, norbait ustekotan aldela momentu hon batean usteko aukera hori, ez? Batzuk ez ustez hartu dutena, baina ez dakit. Zaiteke talde hau hiltzorian zegoela 2009an, eta markada beranduago behar bada gure arorik gozoenean gaude, ez? Talde hortatik David eta Galderrekin bizitakoa izan da opari bat, izan da izugarrizko ikasketa prozesu bat ere bai, gauza pilo egin ditugu elkarrekin, eta izan da izugarria, ez? Eta nola iritsi garen momentu honetara. Baina, hain zuzen ere, horrexegatik iruditzen zait, momentua proposa izan lehitekeela, hori, ez dakit, pausa sakatzeko eta proiektu hau, lugorrian usteko, ez? Azkenean egileak behar ditu galdera berriak, ez? Eta uste dut privilegio bat den bezala, hontaz bizitzea, edo musikaria izan da, musikatik bizitzea privilegio bat, eta zoritxarrez salbuespen bat den bezala, privilegio bat dela ere bai, norberak nahi duen bezala, nahi duenean, edo erabakitzen duenean, utzi alizatea, ez? Gogorra izanagatik berriz ere diot. Ez da dila izan, asarretu garelako, edo jenderik ez dagoelako gure kontzertutan, edo ezakitzi. Osasun arazoa direlako, ez? Horda, bueno, uste dut, horregatik nahiko genuke gira hau, ez bilakatzea hola behiategi bat, edo HKB-ak gaitzala danok, ez? Baizik eta justo kontrako, ez? 25 urte egin ditugu, azken batean uste dut lorpen hori kolektiboa dela ere, bai, guri tokatu zaigu belaunaldi kontuagatik edo, bueno, lan asko egin dugu bai, baina gure ekosistema kultural txiki honetan denon daukagu gure aletxoa, ez? Eta uste dut postekoa dela, ez? Ibilbide hau eta ospatzeko zerbait dela. Orduan, guk planteatzen dugu gira hori bai, ospatu eta gure zalegoarekin elkarbanatzeko zerbait, ez? Partekatzekoa. Bueno, bukatzen gorez. Jende asko ere esan dugu, bueno, pixkat ez ustean harrapatu duela, ez? Edo erabaki honek. Eta, bueno, nik esan nahi dut bakarrik ez dela bapatean hartutako erabaki bat ere, ez? Ez dela ordu betean, edo ez dela beroaldi bat. Esan nahi zute, bueno, 3 genekiela, aukera hori mai gainean zegoela, ez? Azkeneko urtetan. Horrek ez du esan nahi gauzak erdizka egin ditugunik, baizik eta beti bezala, ez? Esaten dugu kantuan, ez? Pasioa da gutxieneko hori, ez? Eta hala, ez dakigu beste modu bat ez funtzionatzen, ez? Baina ez da bapaten hartutakoa eta segurazki galderetan, igual, pentsatzen dut, igual, noiz hartu da erabaki hau, ez? Edo hori ere
lagunek eta galdetu izan diaten zerbait da, ez? Eta, bueno, ez dago momentu konkretu bat, nik uste sensazio hori baneukala edo ideia hori hor zegoela, ez? Nire baitan, eta mai gainean zegoen zerbait zena, baina sensazio horri nolabait ere gehitu izan zaizkio lako momentu konkretu batzuk, edo mugarri batzuk, edo giltzarri batzuk, ez? Horietako bat izan daiteke adibidez, justo oraintxe urte bete, egon ginenan Australian eta bueno, tokatu zen 1000. kontzertua Zelanda Berrian eman genuela, ez? Aucklanden izan zen, 1000. kontzertua. Besterik gabe zenbaki bat da, baina niri efemerideak asko gustatzen zaizkit eta fijatzen ez olako gozatzen, ez? Eta, bueno, nahit ere horrek zer esan eman zidan, ez? Ja, sensazio horrekin zaudena eta baten esatu du, ostia, 1000 kontzertu, 1000 kontzertu, bat birulau, 1000, eta non eta Zelanda Berrian, ez? Justo antipodetan ezin da urrutirago iritsi. Hor bat zegoen olako seinale bat, niretzako izan zen, ostia. Postekoa, baina aldi berean, esaten, ezagik, ja, bueltak azabiltzanean, ez? Eta gero hortik bueltan, bueno, egin genuen Bartzelonan eta Madriden izan ginen, hor Rasmataz eta Ribiera, Rasmataz eta Ribiera da, Bartzelona eta Madrilgo aretorik handienak. Kenduta, ja, Arenak edo Wizzing eta olakoan, ez da, Palau San Jordi eta, bueno, oiek ez, baina aretorik handiena dira, eta hor ere, bueno, sarrerak agortuta eta sekulako kontzertu txarrak izan ziren, eta olako asebete sensazio bat, ez? Eta ondoren etorri zen Beck famatua, ez? Eta hor ere, 1000 lagunetik gora, eta gogoan dut, ez, kontzertu hori bukatu, trago batzuk hartu ezagizela, hotelera sartu nintzenean, eta atea itxita, pum, jatzan nintzenean oean. Ba hoxe ez, kasi lehiotik ikusten nuen neoizko eta orain zer erraldoi bat ez hor dir egiten, pi. Bueno, azkenean dira, ez dakit, detaileak eta bar, baina seinaleak bezala hartu izan ditudanak, ez? Onerako edo txarrerako edo asmatuko duan, ala ez dakit ez, baina, bueno, pixkate, aipatzeko ez dela, azaltzeko ez dela bapateko zerbait izan, ez? Bueno, eta besterik gabe, eta gero, bueno, horretzen ari nahiz, igual galdera asko ez, baina igual hobeto eta hola deno, pintxok. Lehenago hartuko ditugu, baina esan nahi dut lagunek ere, edo ezagunek galdutu izan didatela, zegatik komunikatua, zegatik etenaldi mugagabea, ez? Ustera zoaz, edo ustera zoaz DP baterako, edo zer, edo... Bueno, azkenean, netzako teknizismo bat da kasi, eta azkenean uste dut delagoela hor, atzean dagoela, azkenean da, zintzotasun kontu bat, formulazio bat jarri behar duzu, titulu bat jarri behar duzu, diskoak egite duzunean bezala xe, askotan igual diskoak egite duzu lehen da bizi, eta gero, izen buru bat jarri behar zaio, honi ere bai, ez? Eta temanaldi mugaben eretzako zen, zen horrek agintzen didanera gehien hurbiltzen zaion formula edo ez dakit nola azaldu. Alegia, hemendik 10 urtera nik ez dakit zer eskatuko digan barrenak edo zertan arituko den Galder edo zertan arituko den David. Ez dakigu, sortzen eta musikaren bueltan, seguraski baiet. Ze formatuetan norekin nola ez dakigu, ez? Eta hori egia esateko gutxi inporta zaitez, baina argi neukana da, argi neukan gauza bakarra zen, orain atxedena behar nuela eta pixkat distantzia hartu, ez, proiektu honekiko. Transatlantikoa pixkat aparkatu eta sortzen jarraitu, baina beste sinadura betekin, beste modu batez, ez? Orduan hortu dator, etenaldi mugabe dalako etenaldi bat, eta mugabe dalako ez daukalako itzulera datarik. Ate horrek irekita jarraituko du, noski baietz. Eta zuzen ere behar bada horrelaxe uzten dugulako, une honetan uzten dugulako, ez? Gure artean ondo eta jendearen erantzun honarekin, eta bueno, uste dut importantea dela ere bai oroitzapen hon bat uztea. Eta hoxe izan da azken batean, bueno, erabakiaren arrazoiak edo, ez? Eta, bueno, kredituak ez ditut irakurriko eta ez eziko lain eskerrak emanez, baina, bueno, izen batzuk edo Marino Goñi bat, edo Pau Vargas, edo Carola Pérez, edo Gotzon Barandiaran, edo, bueno, talde honen, edo gure kriu, edo gure lantalde, zuzeneko lantaldea eta bar, eskertu beharren gaude, ez? Eta uste dut, bueno, importantea dela ez garela hemen bakarrik gu hirurok, baizik eta, bueno, badaki topiko bat dela, baina, igual, hau da momentua, ibilbide luze honen baitan, gurekin lanean ibili diren
hoien lan bikaina eskertzeko, ez? Eta besterik gabe, hoxe zein pixkat esateko neukana erabaki horren inguruan, ez? Ikusarte turari buruz, zera esan hortxedeko zuela eta guztiak, aurten ingo dugun bira luzea. Bueno, behan, justo behan, irakurri dezakezue, data gehiago daudela iragartzeko, ez? Uste dut dagoela erdia, baina apurbet gehiago. Erdia, baina apurbet gehiago iragarrita, faltatzen dira data gehiago, baina oraingoz, itxein dezakegu, baratu dezakegu bira hau 3 zatitan, ez? Nik usten ditut 3 zati, ez? Alde batetik, estatu mailan egingo ditugun kontzertuak, maiatzak arte egingo ditugu aretoak, bai Galizian, Valentzian pare bat data daude, Leonera goaz, eta gero, Tenerifera, Zaragoza ere bada hor, Katalunia Salt, uste dut zer gehiago irtengo dela, eta gero dauz, udan egingo ditugun festivalak, ez? Aipatzeko daude, Bartzelonan Kruilla Festivala, Madrilen Laundoa Festival, Bibeiron Resurrection Festival, nahiko desberdintxuak beraien artean, horiek dira aipagarrienak, ez? Eta gero egongo zen bigarren zati bat, BUD azpi izenarekin iragarri genuen bira 12 kontzertu horiek, bira txiki hori, pasan astean edo orain dela ez dakit zenbat denbora. Hori izango da maiatzak arte, hortxe badakizute datak, hortxe dauzkazute. Ibiliko gara, badauz kontzertu bereziak ez, lekun berrin adibidez, emango duen kontzertu hori. Talde honek egin zuen lehenengo kontzertua bertan izan zen. Bagoaz ere, Gernikan Astran hasten gara bihar, dakizunez talde honen erlazioa da edo Astrarekin nahiko berezia da ere, beraz, 12 data horiek nahiko, taldearekin lotuta dauden datak dira ez, edo lekuak ez. Eta gero, 3. zati bat izango lirateke atxerriko birak ez. Oraindik lanean gaude horiekin, baina 3 izango ziren ez, alde batetik Europan zehar egingo ditugun kontzertu batzuk, iragarrita daude Paris, Amsterdam eta Alemania, Karlsruhe eta Berlin, eta ez dakit zer gehiago egingo dugun ala ez, igual aurrerago iragarriko ditugu. Hori apirilean izango da, maiatzan estatu batuetara joango gara, kosta oesteko bira bat egingo dugu eta bukatuko dugu Mexikon. Hor ere uste dut zer gehiago aterako dela. Eta gero uda bukaeran edo udan, hasiera joango gara ez, 3. atxerri bira hori egingo dugu ez, Asian. Ez dakit, Japoneko gara, saiatuko gara berriz Koreara bueltatzen, Txina, eta hori da guztia. Gero azaroan, Navarrarenako 2 kontzertu egin dauzkagu, agur esateko, eta hori izango zen apurbet ikusarte bira. Biran inguruan aipatzeko, ideia dela ospakizun bat egitea, eta hau ez da drama bat izan, ez da funeral bat ere, baizik eta disfrutatu ezagun momentu honetaz, urte honetaz, abendua bitarte. Bira gutxi gora bera izanen da berriren historiaren edo ibilbidearen olako laburpen txiki bat 8 hilabetetan sartuta, hori izan nahi du. Egongo berala Altsasuko gaztetxean, non ez dakit 100 pertsonetara iristen dien, eta gero egongo behala, Navarrarena erraldoi hontan, eta baita ere aipatu, naizta detaile asko ez dituen emango honen inguruan, asmoa bada Euskal Herrian edo berriren zalegorik ez dadila gelditu berri ikusi gabe aurten, ez? Horretarako ere pentsatzen ari gara kontzertu erraldoi bat egitea, ez dakit historiko deitu edo nola ze izen jarri, baino ideia da bira honetan zehar egongo dela oraindik iragarri gabeko
bueno, bilkura deitu diezaiogun horrela, erraldoi bat, ez dakigu non, ze gauza asko daude begiratzeko. Baina, bueno, ideia hori da, ez da inor gelditu Berriren kontzertua ikusi gabe, eta are gehiago ikusita zein zailtasun egon diren sarreren asuntoakin, non erresagoa zen, eta hori badakigu hala dela, Sydneyen sarrera bat erostea hemen baino. Orduan, bueno, asmoa hori da, gero taldearen aniztasun estilistikoa isladatzen duen edo agerian uzten duen beste puntu bat izango da, bai alde batetik denetik egingo dugula, areta handiak zein txikiak, baina baita ere udarako festivaletan hor ere Resurrection bezalako festival batean edo Kruian ezagutzen dituzuten festival hauek erabat desberdina dire estilistikoki eta Berri halako kamaleoi bada non jai guztitarako badugun jantzia proposa.